Azkenean gero kontzertura jaisterakoan geuden ja nahiko nekatuta, apur bat ere parranda giroarekin eta gustora. Hor harrera ona eduki genuen, tragoa geneuzkan dohainik, afaltzen joan ginen hor eszenatoki handiaren atzeko aldera, eta hor ikusten ziren besteen kamerino guztiak eta hori. Eta kontzertua ondo. Jende askorekin, euria egiten zuen eta mundu guztia karpa barrura. Eta karpa nahiko handia zen, eta hori, ekipoa gainera utzi ziguten ekipoa nahiko majoa zen, eta ni gutxienez anpli majoarekin gustora. Ba, ni hasi nintzen trikia jotzen, eta pare bat urte pasa ostean nahi nuen bateria jo, eta txikitatik bateriarekin. Eta, bueno, ni azkenean klarinete-arekin ibili nintzen Santa Clara eskolan, gero klarinete bajoarekin eta bajo hori, bajo melodia gustatzen zitzaidala, ba, apur bat Mataderoko hemengo lokalean bajo hartu nuen eta hor hasi zen Makabi azkenean berekin. Gero Eki ere Santa Claran ibiltzen zen gitarran, Kerman abeslaria ibili zen ere zeharkako txirularekin eta Julenek gitarra bai zen. Julen gitarra, bai, beti. Ba, azkenean bajoa egitea gustuko nuen eta behin etorri ginela Patxotxo eta guzti hauek Koskonearen abestiak kantatzen zebilela, ba hori hartu genuen bajoa, Eki hartu zuen gitarra, honek bateria klasetan hasia zen, Bai. eta hor gustora azkenean instrumento horrekin. Eta bakoitzak bazeukan bere hori, Txilo erritmoa, Eki gitarrarekin nahi zuena egiten, eta gero bajoa ba zegoen instrumentoarekin. Ba, oso ondo, oso ondo. Beti. Txikia, bueno, txikiak, ez. Hasi ginenean, ba genituen 15, ez, 16, 17 urte, gutxi gora behera, eta claro, ez genuen karneta. Eta joan behar ginenean ez dakit nora, ba beti gurasoek eramaten ziguten. Eta furgonetan dana. Bueno, gehien bat horrela eta nirea. Baina, bai. Eta gero ere kamiseta saltzerako orduan eta, pues hori, de merchandising beti zegoen haiek. La cuenta. La cuenta de Makabi bere bai. Eta azkenean ba hori, lagunen artean ba, Falton zen lokala hemen zebilela entsaiatzen lokala ireki zigun, eta bertan hasi ginen entsaiatzen. Orain ja, ez, ez. Ja, nahiko egin dute. Orain ja sobera, orain ja gure kabuz egin dugu bai karnetaena eta bai beste guztia, eta bai, han joan un poco horregatik. Ba, gure influentziak, ba Faltons, adibidez, influentziak izateagatik sartu ginenan lokalera, ba haiek ziren hemen jotzen zutenak. Bai. Así que haiek hasi ba, gu ikusten genituen jotzen eta gu ba jo nahi genuen. Edo. Azkenean beraiek egin dute gure hori, hautsapena edo beraiekin izan da. Bai, lokalagatik gehien bat eta Eta kuadrillagatik, azkenean gure Bai, bai. gure anaia arreben kuadrillakoak dira eta gustura egin. Eta gero betiko los Eskorbuto, La Polla, Bai, la bai, CDC, halako taldeak ere. Bai. Ba, abestiak izan dira apur bat, momentuan okurritu zitzaigun arazo edo zaletasun edo ez dakit. Momentuan okurritutakoa, ba, ideia transmititzea daukagun ideia buruan, eta ba, ez dakit, adibidez Elesperen abestiarekin, ba, hori, erailketa hori salatzea, gero marihuanaren abestiarekin gure amodioa transmititzea edo era batez, rock and rollaren bitartez. Gero Makarraldea, ba, gure aldea dela, gure aldea beti jadanik izan dena, hori ezkerraldeko giroan eta ezkerraldeko mugimenduetan ibilia garenez. Eta gero bai ere, pues hori, harrapatua, pues, Sestaoko kuadrilla batek asmatu izena eta hori, gau pasero guztientzat eta guztioi gustatuko, guztiok Pixka bat gustatuko dugu gau pasa, denetarik dago, badago hori katxondeoa eta be bai badago pixka bat seriotasuna eta kritika. Gero futbolaren abestiarekin ere, futbolari kritika, ez kirolari guri gustuko dugu gu joatea parke batera eta pilota batekin jolastea, edo hemen daukagu beti baloi bat bankutan jolasteko. Baina daukan giro guztia ingurutan eta hori nahi genuen transmititu azkenen abestiekin. Athletic be bai futbola dela. Bai. Bai, bagaude prestatzen, baditugu ja sei, zazpi abesti, ez? Edo berri. Berri? Gutxiago. Gutxiago. Ba, ez dakit zenbat dauzkagun berri, baina hori bai bat Faltosen eta Matabearen inguruko bat, Cañeroa, gero Kasko Gorriak, gero Apaizen Sotana. Apaizen Sotana beste bat. Eta apur bat hori, ez, bigarren diska izango da apur bat traierago eta rock and roll gehiagoarekin ska aldera baino. Bai. Ba, espero dugu lokal honen barruan berriro ere. Bai. Ja, iraundu dugu nahikotxo, ia 4 urte gutxi gora behera hemen. Espero eta baino gehiago. Kontua da guzti hau, ba, gure kabuz sortu dugula. Hor egin ditugu guztia, Paretak, bai, dana. guztia. Hemen sartu ginenan zegoen danak akaztuta eta bi lokalak ondo txukundu, dana Lokal honek baditu urte pilo, hemen entsaiatu ditugu talde pilo. Flying Regulars hemen ibili zen, gero jazz, gero mundu guztia, azkenean Portugalete eta inguru hauetako jendea hemendik ibili da. Orduan, hemen egotearekin konformatzen gara.